Mundua eraldatzen ari da. Jada inork ez du aldaketa klimatikoa zalantzan jartzen. Energia sortzeko eta kontsumitzeko modua aldatu beharrean gaude. Kaixo, dirdir naiz eta bideo labur hauetan urola garaian kultura energetiko berri bat sortzeko egiten ari garen lana azalduko dizut. Pertsona, erakunde eta eragile desberdinak elkarlanean ari gara. Gipuzkoako Foru Aldundia, udalak, Ugasa, Ugle, eskolak. Ingurumena errespetatuko eta natura zainduko duen energia eredu berri bat sortzea dugu helburu. Denon artean etorkizuna argitu dezagun. Ondorengo bideoetan energiaren inguruko informazioa aurkituko duzu. Egin diren sentsibilizazio kanpainak azalduko dizkizut eta formakuntza desberdinen berri emango dizut. Horrez gain, zure beharrak eta zalantzak ere ezagutu nahi ditugu.